Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Gozo zenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inort nahi badu aspertu, txirririk deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Arratsaldeon, lagunok, zer modu zaudete, denak ongi? Gaixo, belarri gaixo! Zer, Pepillo, trena aparkatu orduko ja argilkeriak esaten? Aizu, senyorita, denok ez gara zu bezain argiak. Zer, txiribiton, hipopotamoen txarangan sartzeko oposaketak egiten? Aizu, aski da, ume boka baino okerragoa zeate. Jaurlaritzako bandoa? Eta niretza da? Nork eman dizu? Harrigarria da, Bai, neska, hain handia eta hain inuzentea. Ni bando honi buruz ari nintzen motel. Ai, seguru makrofesta batera joateko gonbitea dela. Maitane Segurola andereñoa, Jaurlaritzak erabakita gaur egun berezia izango da tren geltoki horretan. Hauteskundeak egin beharko dituzue, bozketa demokratikoan geltokiko nagusi berria nor izango den erabakitzeko. Zintzo jokatuko duzuela espero dut, besarkada bero bat. Antxon Txotxologoitia, hauteskunde sailburua. Haupa,
Makinista izateaz gain tren geltokiko nagusia ere izango naiz. Auskalo, Txotxolo Goitia jaunak bozketa demokratikoa egiteko eskatu digu. Txotxolo galanta da bai. Argi dago neu naizela hautagairik egokiena. Altuena, guapoena, eta agintzen hobekien dakiena. Tira, Txiribiton zu baino altuagoa da. Mirri guapoagoa eta Txirrik ederki agintzen du haserretzen denean. Mirri ni baina guapoagoa? Sugandila aurpegia dauka eta. Triste nago. Tira, utzi babukeriak alde batera eta guazen bestekin hitz egitera, dena ongi prestatu behar duguta. Kaixo, neskamutiko ergelak. Zer, hemen zaudete ezta? Zuen porru salda aurpegiarekin. Gogoratzen aldu zuen hor naizen. Nor! Bai jauna, jajai, kakusai handia naiz, kakusai itzela! Gora kakusai! Eta gora musika! Gaur, geltoki txuze honetan, hauteskundeak egingo omen dituzte. Gizajoak, trampa itzela egin, eta neu izango naiz, geltoki honetako nagusia ondo iruditzen zaizue. Ba hor konpon, Txiribiton, bostasola, inoiz izan den, tiranoriko kerrena izango naiz eta orduan derrigorrez esan beharko duzue, gora kakusai! Gora kakusai! Ai, nork bota du hemen sekulako puskerra? Zuk! Zuk! Hemen aurreneko hilarako guztiak erakutsi burdia. Tira, mirri, mesedez. Ez zirikatu gure launak. Abizkideok, zuen aurrean, zuen begibistan duzue, gure geltokiko nagusi berria izango dena, zuen esanetara. Txiribiton, ixo! Laster batean jakingo dugu, nori izango den hartalde negargarri honen nagusia, baina aurrenik lan garrantzitsuak dauzkagu egiteko. Zelan? Zelan! Sabeleko mitxelinak kendu. Tira, imuitzen. Hop! Txirrizpio! Gogotsu ilusioz! Txiribiton! Bale batek baina horeka okerragoa daukak! Txirri! Zaiatu gogor! Esker eskuin eta indun daukagula opa. Bai. Mesedez, geltokiko nagusi berria ez tegua alferrik nekatuko, Zuek segi, zintzon iragindua betetzen. Nagusi berria, entzun du, Txiribiton, izango izela nagusi berria. Nagusi esan dut? Ja! Nagusi esan dut? Tira, zuzendaria esan nahi nuen. Edo presidentea? Idazkaria agian? Tira, zuzendaria itxaten nahi baixue, presna, Zuzendaria, zuzenean joangoa izan mendi pikutara nazan jamaten badiak. Ustu zuen nola jartzen diren, Nola jartzen diren? Begira, Mirri eta Txiribiton,
ez daukagu hauteskunde batzuk direla eta bestea direla honela sebiltzerik gure artean mokoka egoterik. Honena izango da lagun guztiak hemen daudenez, norberak bere buruaren aldeko kanpaina egitea. Beraz, ni hasiko naiz hizketan. Eta zergatik hasiko haizi, Hori abantaila handia duk, Ondotzeko, kasia di... Ni? Bai, i. Ez, asadi. Ez, hasia di. Ni pensar, iretxan da duk. Hasia di, mirri. Ni hasiko nago. Tira. Jaun Andreok, abiskideok, lagun minok, ni aukeratua ateratzen baldin banaiz, munduko barraka guztiak doain izango dira aur guztientzat. Eta gehiago, aur guztiei, txokolatezko pastelak emango dizkie doain. Eta txiribitonek ez dio berriro inorik azkarrekorik emango. Populista! Ene adiskide maitea bihotzekoak, presiosoak eta moñoñoak ni aukeratzen banauzue, eskolak eta ikastolak itxingo ditut. Eta etxeko lanak irakaslei jarriko izkiet. Eta igerilekuetan eta ondartzetan urberoa jarriko dut. Eta astakilo boboli horri, jateko, alpapa emango diot. Ea, Txiribiton, ze proposatu behar dukik, ea? Zuziria! Festa itzela kantolatuko dituk, Ez da horren babolioa gure mamuta, Benetan, Txiribiton oso ondo antolatu dukire kanpaina, eta orain azkenean abestearena, benetan ideia ona da. Agian, izango aiz nagusia. Behin edo behin horrelakoak egin da, edo nor izan zitekek nagusia. Behin edo behin. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Ezin iztu, ene laguntza, ezin iztu, ene adizkide. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Maite zazu, ene laguntza, maite zazu, ene adizkide. Iluntasun eta ez beharrean, itota aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean, itota aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntza, argia etorriko data. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Zabazazu, zeure bihotza, zabandu egun berrira.
Ai, Txotxologotia jaunaren bandoa iritsi denetik mundu guztia astoratuta dabil. Batez ere, Pepito, jende guztiari promesak egiten ari da. Felipe kalabaza baten antzera margotu behar duela, trenean bidaiatzea merkeagoa izango dela. Merkeago ez, de balde, Teresa, de balde! Ai, Teresa ez, Maitane, ai, ikusten erotuta dabil. Tira, gauzak ondo prestatu behar ditugu, bozketa egina horretik. Ez alduzue uste? Tira, txirri hautagai egokia litzateke. Oso jakintxua baita. Baita mirri ere, inor baino alaiagoa data. Eta txiribitonek ere lan ona egingo luke. Zuek hiru horietatik zein nahiago duzue? Dena den, beste hautagai interesgarri batzuk ere badaude. Adibidez, Lester, Richie, Sisi, edo Makin, ai, eta gure Elbi ere nagusi galanta izango litzateke. Gure Elbi! Kaixo, arratsaldeon. Haze izkanbila sortu den gaur gure geltokian, bai? Geltokiko nagusia aukeratu behar eta benetan nik ez dakit zen izan daiteken. Elgin izango naiz! Baina nola, zu Frantziska, baina zezatrezea. Zu ezin zara geltokiko nagusia izan, gain izango naiz, Ba nola ez ez, noiz ikusi duzu loreontzi bat nagusi izatea. Elgi! Eta gainera aregi jalea. Bidaiaren maletak, ekipaje guztiak jangoz dituzke. Ez. Oi, Elgin izango naiz. Deno berdinak gara. Bai, deno berdinak gara, baina noiz ikusi da landare bat, tren bati, baimena ateratzeko eta sartzeko ematen, mesedez. Elgin mesedez, Ei, Frantziska, begira eta gainera, nagusi izateko ondo prestatua egon behar da, oso azkarra izan behar da, nire sala, oso argia izan behar da, nire sala, oso indartsua izan behar da, nire sala, oso tontolapiko izan behar da, zuge sala. Frantziska, gaiekin izango nahi begira ganderatxo bat, txano bat izango dut, eta gainena trenei enango dien. Begira. Geldi! Itxaron! Stop! Ondo egin dut eza, Elgi? Ez, Frantziska, ez. Jolin! Frantziska, Frantziska, ez jarri horrela, Ba, begira. Zer da, Elgi? Hau, txilibitoa da, begira. Zekolita! Begira, hau, nagusiek erabiltzen dute. Nahi? Nahi duzu? Eskerrik asko, Elgi. Eman hau, Frantziska. Emateko demontre. Emateko, Frantziska. Ba, ez ditazu ematen, ba, ez zaitu zinemara eramango. Ea, emateko. Hola. Kontxo, jolin! Begira, zu ezin zara geltokiko nagusia esan. Eta kitxo, Agur. Ez duzue ies egin, bisigu alakoak, Ba, aukera parta galdu duzue. Ia, oiukatu dena nirekin. Gora Kakuzai! Eta gora musika! Xo! Agian ezagutuko duzue kantu hau. Kakuzai, oe. Edo entzun bestela beste hau. Zuek itxusi, Kakuzai nagusi. Zuek itxusi, Kakuzai nagusi. Zuek itxusi. Ba.
zuen laguntzarekin, edo laguntzarik gabe, berdin irabaziko ditut hauteskundeak. Eta orduan jakingo duzu zer den ona. Gora Kakusai! Senyorita, berandutu egin zaigu. Aspaldi pasatu da askaria egiteko ordua? Ai, ez zaite horren beste kexatu, kalimero ematen duzu. Ai, jatorduak sakratuak dira. Ia, siestak baino sakratuagoak. Tripontzia. Elitzaizuke bat ere gaizkitorriko barau pixka bat egitea, Gutxinez, kilotxo batzuk jetxiko zenituzke bai. Barkatu, baina ena izti goseak irrikatzen dagoena. Ez, ta nor da orduan? Nor izango da ba? Felipe! Koiteadua, goseak amorratzen dago zorabiatzeko puntuan. Egia, tira, bere alaxe aurkituko dugu ikatzkin trebe bat. Datozen hautagaiak! Tira, hementxe daude gaurko lau lehiakideak, baina jokatzen hasi baino lehenago ezagutu egingo ditugu ezta? Ia, hemen ere eskubitara eta gorritzin daukagu izen abizenak? Laura Mediavilla Valdelbira. Berriro esan mesedez? Laura Mediavilla Valdelbira. Oso ongi. Laura, okerrez balin banago zuri pilota asko gustatzen zaizu, ezta? Bai. Zein da pilota gustokoena? Esan bat, berdin du. Bat. Retegi bea? Bai. Bai, ezta? Eta nire ezkerretara eta urdinez izen abizenak? Iker Karnero. Oso ongi, Iker. Iker nahi txoritxo batek esan dit, mendia asko gustatzen zaizula. Bai. Eta zein mendi gehiena? Guztiak, ezta? Tira, lehenengo final erdian, beraz, pilotari bat eta mendizale bat, eta bigarrenean Hori da, nerekin daudenak bigarren final erdia jokatuko dute, baina jakin dezagun nortzu diren, nor dut eskubian eta peto gorriz. Eneritz Pascual Gandiaga. Oso ondo, Eneritz, ze zaletasun dituzuzu? Eskubaloia, saskibaloia eta futbola. Ara, kirolaria eta nor dut ezkerrean peto urdinez? Joseba Redondo Nieto. Oso ondo, eta ze zaletasun dituzuzu, konta iguzu? Hokeia eta futbolea. Hokeia, oso ondo, bani bi hauekin atzera jungo naiz bigarren finalerdia jokatuko baitugu. Oso ongi, eta guk lehenengo finalerdia jokatuko dugu, etorri nerekin onera, eta Iker zu izango zara lehenengoa, hartu zure lekua, eta nahi duzunean. Eta orain, Ikerrek ez du bat ere sartu. Beraz, Laura, irabazteko eta lehenengo finalista izateko bat bakarra sartzeakin nahikoa da, Hartu zure lekua eta nahi duzunean. Aupa, Laura! Bat! Ikerrek ez du bat ere sartu, eta Laurak bat. Beraz, Laura da lehenengo finalista. Oso ongi, itxoinoran banku horretan segundu baten, eta guk bigarren finalerdia egingo dugu. Tira, Joseba, hartu zure lekua eta nahi duzunean. Bat! Eta orain, Eneritz ikusiko dugu zema sartzen dituen. Aurrera, Eneritz! Bat! Oso, 2 sartu ditu.
ditu eta Eneritzek berriz 2. Beraz, Joseba da bigarren finalista. Tira, gu finalerdia bukatu ditugu. Etorri nire albora, eta ikus ezagun nola gelditu dan puntuaketan. Hemen, lehenengo finalerdian, Laurak 1 sartu du. Eta Ikerrek berriz, huts. Beraz, Laura da gure lehenengo finalista, eta Ikerrentzako kamiseta polita hau. Bigarren finalerdian berriz, Josebak 5 sartu ditu eta Eneritzek 1. Beraz, Eneritzek kamiseta dotore hau eramango du eta Josebak finala jokatuko du. Hori da, finalean beraz, Joseba eta Laura. Orduan badakizue, finala gero etorriko da, finalerdia ja bukatu ditugu. Aizu, Pepito, nahi gustatuko litzaidak ezu, ikatza jaurtitzen ikustea, Bueno, erakustaldi horrekin gozatzeko ordaindu egin beharko duzu, Pampoxa. Ui, zoritxarrez, orain ez daka dirurik, Beraz, nire erakustaldiarekin gozatzeko beste batean izan beharko du. Tira ba. Guazen! Gerarte! Moxolo, Zomorroa, babalorea, aztapikua, txorimaloa, azaburua. Ez duk ezer lortuko. Ik ere ez duk ezer lortuko. Tos, txiriton, txiriton, tos, txiriton, tos, txiriton, tos, txiriton, txiriton, ogitarteko goxua, gustokoa duke, tratua eskainiko diat. Ik niri botua eman, eta nik iri ogitarteko emango diat. Ea. Txibiton, argiago adiraziko diat. Boturik ematen espadinak, ogitartekorik ez dut usaitu ere gingo. Negoziatzaile ona izin birri, diplomatiko hutsa. Ire amarruak ez ditu hobeak, azenario. Orain ikusiko diagu. Txiribiton, begira Txiribiton. Pastela, bai. Iri gustatzen zaian pastela, bai. Badakit, ire botua niretzat izango dela, eta horregatik, aldez aurretik eskertu nahi diat, eta iretzat pastela. Ez didak botorik emango? Botorik ez, baina pastela nahi duk, ez da? To pastela, tripa ustela! Txirri beti negoziatzaile, bakexale, istilurik nahi ez duena. Orain guan, kaka egin duk. Txantxa gutxi, txikito, txantxa gutxi. Txantxa gutxi. Sigertatzen da. Arrazoi du, Txiribiton. Ez dugu hauteskunde bategatik hirurak mokoka ibili behar. Zer raio. Egia da. Konforme, horixe, Ni jarriko naiz nagusi eta ez dugu hauteskunderik egingo. Birri! Beraz, tira, espaizu nahi, futbolinean partida egingo dugu eta kitxo. Begira. Az ditzagun lehiak eta egin dezagun kantuan. Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Sagarra lore denbora denean, sagarra lore denbora denean, gazteak hankakarin soinu astean. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, iru ta iru sei
6 dira eta 3 bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Maiuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun maiuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Sagarra lore lore denbora denean, sagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Hemen gaude! Pepito eta Maripili! Ai, egun ematen ikasiko ez nire izena, kokolo. Tira, baina orain finala egin behar dugu, eta finalean nire izena baino lehiakideena da garrantzitsuagoa. Ia gogoraraziko dizkizuet oraintxe bertan. Gorriz nire eskubitara daukaguna Laura Mediavilla da. Eta bera lehen esan digunez, pilota asko gustatzen zaio, batez ere retegi. Eta okorrez banabil, txoritxo batek esan dit, lagunekin jolastea eta zinemara joatea ere asko gustatzen zaizula, ezta? Bai. Oso ongi ba, eta zurekin Pepitxo zein dago? Ba, nerekin Joseba Redondo nieto daukat. Bere zaletasunen artean jokeia dago, lagunekin jokatzea jokeian. Spice Kids pelikula du gogoko eta hemendikan bere anaia Andoni agurtu nahi du. Txalo bero, ba! Oso ongi! Eta beno, finala jokatzeko Jesus datorrela Felipe! Tira, hementxe daukagu gure lokomotora. Eta gu, finala jokatzen hasi barko geha, ezta? Hori da, guazen, torri. Guazen leku hartzera, eta Laura nirekin dago. Laura, animo, hartu zure lekua, eta nahi dezunean. Ba! Iru! Lau! Bost! Sei! Oso ongi, Laura! Tira ba, ikusi dugu, Laurak 6 sartu ditu. Ikus dezagun ba orain, bigarren finalista zenbat sartzen dituen. Joseba, hartzen lekua. Bat! Bi! Iru! Errepasu txiki bat egingo dugu orain, Josebak 5 sartu ditu, eta Laurak berriz 6. Beraz, gaurko irabazlea Laura da! Alare, biek eukiko dute opari berezi bat, ezta? Oso ondo, hori da! Ia banunda den opariak? Datozela gure opariak! Josebak bigarren postua lortu duenez, motxila polita hau beretzako! Eta Laurak ikaragarrizko bizikleta hau eramango du etxera, bera delako gure ikazkin trebea! Zorionak, Laura! Bai, nor da? Ui, Antxon Txotxologotia jauna, Kontxo, bai esan? Bai. Ederki, bai, oraintxe egingo du, berela, gerarte, agur. Zer dio geberaldi horrek? Bozketa egin behar dugu berehala, eta zu kanporatuta zaude Pepitxo dagoeneko badaukazu kargu garrantzitsu bat. Makinista zara? Atorrante horrek beldurra dauka. Badakitren geltokia ondo gobernatzen badu. Bera ordezkatzeko dituko nautela.
eta bera ondo ordezkatzen badut, Europako ministro izango nintzateke. Eta kitxo, Pepillo, gainontzeko deituko diet, ia nola konpontzen garen. Tira, ongi etorri, presta, zaudete? Bai. Itxaron, pixka bat, dama gazte ederrori, nik ere parte hartu nahi dut. Barkatu, baino nortzarazu? Suiza Fernanda Smith andereñoa naiz, Danimarkako printzesa. Penas, hau da printzesa puxka, Top modeloa ematen du, ezta? Tira, hain urrutitik etorrita eta printzesa izan da, inork eragozpenik ezpalin badauka, Baimena emango dizut bozketan parte hartzeko, esmerandereñoa. Mila esker, Tira, laguna. potxola. Ordua iritsi da. Hartu ongi zuen erabakia eta idatzi arbeletan. Lixa Fernanda Smith, haizue, harrigarria, txitan eta biok unisonoa. Mila nire Lixa Fernanda printzesa. Aizue, harrigarria, bai? Baina ni ere nire adiskidekin bat dator gaurko honetan. Egi esan, egundoko poza ematen dit gure geltokiko nagusi berria, emakumea, dotorea eta ilustratua izatea. Nik ere neure buruari eman diot botoa. Argi dago, beraz, hau batez onartzen dugu Smith andereñoa izango dela geltokiko nagusi berria. Zorionak! Inuzente alakoa. Panorama kaskarra daukate, kakuzaien agintaldia, azter dago eta... Gora kakuzai! Ding dong. Arratsaldeon Basauri. Gutun bat iritsi da Elbi jaunarentzat. Gutuna Elbirentzat. Bai. Ni naiz, Elbi, bai. Arratsaldeon, Elbi. Arratsaldeon. Etor zaitez zure gutunaren bila. Azez zuzeztokoa. Ikus dezagun. Gutun bat. Barkatu, baina nik uste dut nahaztukin zarela. Hemen sisi jartzen du. Ni Elbi naiz. Ding dang dong. Bai, badakit. Baina zuri eman dizut. Niri? Badakizu zer esaten duen jendeak. Inoiz ez dakigu noiz den bata eta noiz den bestea. Kontx. Beno. Sisi. Zerbait jaso duzu. Zendo. Txapizka bat. Begira, pardel bat eta gutun bat jaso dituzu. Zendo. Begira. Serio, men. Eta beitu, txartel bat dakar. Txartela! Eman, zuk ez dakizu ondo irakurtzen nik irakurriko dut. Txartela! Eman, Sisi! Txartela buskatu duzu. Babitu zer egin duzu. Ta hori gertatzen zaizu golestagatik, mesedez. Mesedez. Ez zai bat ere gustatzen. Beti gauza bera egiten irazo eta orduan aserretuko naiz. Eta...
Sisi, ondo jarri. Sisi, mesedez, ondo jartzeko. Sisi, Sisi, ez keskatu ze, Sisik beti gauza bera egiten du. Baina nik badut sistema on bat eta ez du inoiz utxe egiten. Ikusiko duzue. Kili, Berriro. Kili, Sisi, ondo portatuko zea? Beneta? Bai, oso ondo. Begira, naiz eta zatika izan, irakurriko dugu, Eta... Ez. Batakerrik, zuek ez dakizue, baina Sisiri musuak asko guskatzen zaizkio, ez da? Orduan, bat bakarrik emango bizut, Tira, irakurreko dugu, ea zer jartzen duen hemen. Sisi, begira hau, miresle bat da, admiradore bat, eize ondo, eta begira zer jartzen duen, begira. ETB-ko atik politaran entzat, Sisi, eta sinatuta, Donald Atea, Donald Atea, eta zer izango da hemen pardreren barruan? Zer izango da? Zer izango da? Traktore bat. Nola traktore bat? Traktore bat eman direta sartzen, beste gauza baino txikiagoa. Itxasuntzi bat. Itxasuntzi bat ere ez. Normalen adibidez, neska edo mutil batek zer oparitzen dio neska bati, Traktore bat. Traktore bat ez. Agian bonboi kutsa bat, edo eraztun bat. Irekiko dut, ea zer jartzen du, ea zer dago hemen. Ze polita. Ze polita. Lore bat. Ze ondo izan zen duen. Sisi! Zer da hori? Demontre, zezik egeria da hori. Kontxo, begira, usain duzu. Atzez! Baina, zer gita izea, demontre. Kontxo. Batzutan desesperanta zea, Begira. Gauzatxo bat kontatuko bizut, begira. Noiz behinka, ona izaten da lorei hitz egitea. Eta abestu ere bai. Begira, nik egin goet, begira. Pintxo, gure txakurra da. Pintxo, bere zera. Baxu, orain Sisi. Bai, baina baxu, mesedez, Azonegia! Sisi, mesedez, goxo. Goxo, baxu, saiatu berriro, baina ez poliki, Poliki, venga, bat, bi eta hiru. Hori da? Zer getatu da? Tolestatu? Bai. Nola da hori? Aizu, momentu bat, ona etorri baino lehen zer janduzu? Baratzuri? Baratzuriak piperrekin? Normala da. Txo momentu bat. Nik hemen daukat zerbait zuretzako, eta honekin konponduko dugu, begira. Txikle bat, txikle magiko bat, mentazkoa da, eta ikusiko duzu. Ireki hagoa, oran murtxikatu, eta orain saiatu berriro, Bea, bat, bi eta hiru. Berriro.
Beitu, gauzatxo bat egingo dugu. Zuzu. Loriontzi batean sartuko dugu eta geltokiko egon gelan utziko dugu. Zuzu! Hain esan agur, eta goazen. Zizi, mirezte bat, ja. Zuzu! Hau da mauka. Lerdoriek niri eman didate geltokiko agintea. Azkenean, Kakusai nagusi, Kakusai jaun eta jabe, gora Kakusai! Gora! Erne, nire agindua gogoratuko dizkizuet eta. Lehen agindua. Txirri, mirri eta txiribiton, nire neskameak izango dira. Bigarren agindua. Xaboiak, hortzetako pastak eta era guztietako koloniak debekatuta daude. Hirugarren agindua. Hemendik aurrera, sopa ospinarekin egingo dugu. Eta saltzitzen ordez, zakur mondongoak izango ditugu afaltzeko. Eta guztiz debekatuta dago mukizapiak astintzea. Eta laugarren eta azken agindua. Txirri, mirri eta txiribitonen argazki bideo eta kantak guztiz debekatuta daude. Inor, payaso inozo horien abestiren bat kantatzen entzuten baldin badut, nirekin eramango dut intxortamendira, nire kobazulora. Pintxo, zure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo kantatzea ere galarazita dago zakur inozoa. Pintxo, zure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Abesti polita, Luisa Fernanda? Iso! Zer? Lanerako prest etorri zarete? Gu beti lanerako prest. Zuk agindu eta txirriko beditu. Horixe, guk agindu eta zuko beditu. Iso berriro! Ni naiz geltokiko nagusia. Entzun duzu, zatar hori? Zu, txirri, pixkat potolotzen ari zara. Eta uste dut kirolapur bat egin behar zenukela. Hartu gutuna salorita eraman posta etzera korrika, ar! Bai, nagusi, bai. Aizue, hau nagusia izango da, baina zikin xamar ere bai, ez? Azek iratxa. Badakit zer egingo dudan, postetxetik itzultzean, oparitxo bat ekarriko diot. Zuk, mirripitxin, zuk ere geroz eta tripa hundiagoa daukazu. Beraz, jar zaitez hor belauniko, ar! Belauniko? Aixo, Luisa Fernanda, ni txikitsua izango naiz, eta tripatxo pixka bat ere behar bada. Baina nahi txakurra, Ez da kokoloa ere. Hortxe belauniko orain, ar! Pelax, hau satar horrekin, printzesa baino, sargentu ematezu! Ar! Arrez, hor. Zer, mirri?
Ondo orbean, dena ondo? Gaizki, oso gaizki. Zure oinetakoet gaizta ustelaren usaina dute. Bai, zorra zaitez. Geltokiko nagusiaren privilegioak dira hauek. Isilik, baborion, nien hau felpudoa, Hiri ere, iritsiko zaikire txanda. Seguru. Ikusten duzu hor dagoen erratzori, Txiribiton? Ba, hasi lanean, zabor horiek hortik kendu eta beste aldean ikusi nahi ditut. Bestela ipurdia berotuko dizut, har! Opera Txiribiton! Pirineotako hartza baino estilo eskaxagoa daukak. Kamile hartza ematen duk! Osondo! Aziz! Osondo, Txiribiton! Segi horrela, morrosko! Seguru bukatu duzula, begiratu ondo hemen. Txiribiton begiratu ondo, hemen, begiratu ondo. Hemen. Mamuta izatu dut. Aizu, senyora, zutitzen utziko nauzu behingoz? Bai, zutitu biok, bai. Honezkero gozetuta egongo zarete eta... Basen gara ja horixe, zein da menua, txorizoa, babarrunak, txokolatea, edo dena naztuta. Ez, dena naztuta ez, Txiribiton, ez duzu asmatu. Marrubizko izozkiak eskatu ditut zuentzat. Jan, beldurri gabe, jan. Jopenaz, itxusi mortala zara, baina bihotzanekoa, bai. Txiribiton, gingarekin hasiko baitu, ginga jango diago aurrenik, Pídemelo gutxiago! Amaitu dira zuenak. Gure nagusi postetxeko enkargutxoa egin dut, gutuna zala bertan utzi dut, eta begira oparitxo bat ekarri dizut, baldakizu zer den hau? Txirri, zu bezainkirtena naizela uste dizu, bainera bat da. Zehatz mehat esateko jakuzia. Bai, zergatik ez didazu erakustalditxo bat egiten, nola funtzionatzen duen ikasteko? Danimarkako printzesa Luisa Fernanda Smithen desioak niretzat aginduak dira. Sartu orduan, sartu. Baina lehen da bizi bi fardetxo hauek erretiratuko ditut hemendik. Ez, geldion! Zuentzat ekarri ditudan opariak dira. Opariak? Bai. Ze detailea!
Luisa Fernanda, badaki zer ekarri diguzun, panpin parea. Bai, Sebastopoleko panpina zurrungarriak dira. Baina, zuk segi. Bai, Ikusiarekin. esango dizut. Begira, Luisa Fernanda. Sartzaite ona, hemen hankak inguru hontan sartu besterik ez dituzu, gero hemen lasaietan, eseri, eta behin bainuan zaudenean, hemen dituzu hain zuzen... Ez, urata, saboia, ez, kakuzain naiz, ez, txirri, lagundu atera mendik, txirri. Aizue, kakuzain da, kakuzain! Bai, txirri, atera mendika! Txirri, mesedez! Engainatu egin gaituzu, kakuzain azkantea, orain ikusiko duzu ondo! Nori! Engainatu egin gaituzuta! To gehiago ba espere! Aizue, eta orain Mirri eta Txiribitonen laguntza behar du. Ea, denon artean deituko ditugu, ea, ozen irekin. Mirri! Txiribiton! Ozenago! Mirri! Txiribiton! Ozenago oraindik! Mirri! Ara! Horra zineten. Zaudete lasai, Mirri eta Txiribiton, dana kontrolpean daukateta. Tirano lapur nazkagarri engainazaile hori, hemen daukat. Konortea galduta, zora biauta, jakuzi barnean. Eta orain, zer du kakusainek gehiena gorrotatzen duena? Ura, garbitasuna eta jaboia, ez da? Ba hori emango diogu ura, ugari. Jaboia, ura eta garbitasuna. Ura eta jaboia, litroka gaina. Akabo fandangoa. Akabo zikinkeria. Porrotitzela, Pazpilloko galanta izan da. Baina, Pepillo, lasaitu zaitez motel? Lasaitu, geltokiko nagusi berri aukeratzeko bozketa egin, eta haze triskantza antolatu den. Ia, Kakazer? Kakusai aukeratu dugu. Tira, zorionez, azkenean dena konpondu da, ezta? Bai? Hauteskunde sailburua da berriro. Ekarri, nik erakutsiko diot, txori malorria gauzak nola antolatzen diren. Ez dauka ideiarik ere. Bai, esan? Entzun txotxologoite jauna. Bai, arrazoi duzu. Bai, baina... Bueno, ondo da, horrela segingo dugu. Bai, zuk ezan besa. Bai, utzi nire kontu. Agur, ni nor naizen. Pepillo, makinistarik onena, eta killo. Ai, talentuzko izlaria zea geho, Sailburu jaunari izugarrizko lezioa eman diozu. Haserre antzean zegoen, eta ez zaiton diruditu eztabaidan astea. Baina, zer esan dizu ba? Ba, aurrerantzean, zu izango zara tren geltokiko nagusia. Ni? Bidaiari guztiek emakume bat izendatu nahi zuten, ezta? Beraz, zu zara proposena. Ene bada, hori handi izango da niretzako. Kargua onartzen duzu orduan? Bai, onartzen dut. Postutzen naiz, Asunción! Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.
Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa. La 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 Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.